Arre mandoko, bihar Tolosaraino, etzi Iruñaraino, handik zer ekarriko Batzen dituen ate bat bada, eta ara, orrasten da arrabala. Hamaika konturen lekuko diren harrie galdetzen diguten hor da inor. Eta zein da nor. Handikora saldu ziren tropek, banderaren kolore balapurtu zuten. Ta bertatik polizia sartu zen gero, gureak ziren argazkiak eramateko. Lara la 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 la. Orain ez da bertania zer geratzen, harriek bakarrik aldakite zer izan ginen. Jakopoiek kopa eskutan ez bada ukabilik ez dainon, da hau alda zuen herria zana. Arriba los de la cuchara y abajo los del tenedor, zerbait uste da ez izan inor. Lehen ezin joateari utzi, orain ezin iritsi. Pasatzean zer duzuzuk gogoan, notiziak bihurtu dira eskela. Hiru kalean batzen dituen ate bat bada, eta ara orrasten da arrabala. Kopa eskutan ez baldin bada, ukabilik ez dainon, da hau alda nire herria zana. Arriba las de la cuchara y abajo las del tenedor, zerbait uste da ez izan inor. La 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 la. Arriba los de la cuchara y abajo los del tenedor, zerbait uste. Arre mandoko, bihar Tolosaraino, etzi Iruñaraino, handik zer ekarriko